hauarekin, hor errolda eta bildumaren alden zehatzena genukan helburu, alden torturatuen gehienak gure ganatzeko, oso lan zaila izaten ari da, ikerlarien lana erran dezakegun. Sei hamarkadetan denbora luzea duk eta bueno, pues, torturatu asko hil dira, beraien senitartekoekin harreman du behar, egia da gaur egun Ibaken ondorioz datu edo estadistika batzuk baditugula, 913 pertsona inguru erroldatuta daudea da. Sarean nahiko transversala bat, kontestu politiko desberdinetan oinarrituta, frankismoaren garaian sindikalismoaren inguruan jasondako errepresioa horren testigantzak baditugu. Gatazka politiko azkenan 50 urteetan murgildutako haite tortura kasuk ere, kokatzen gaitu beste eszenatoki batean. Euskal Herrian beti izan gara torturaren inguruan testigantzaz oinarritutaz, beti lotu izan dugu torturaren problematika testigantza zuzenekin, eta bihar bada orain beste perspektiba batekin lantzen dugu edo jorratzen dugu gaia, ez? Hainbat urte pasa ondoren, torturak ze inpaktua utzi egin gaitun bakoitzari, eta gizarteari orokorrean horrek lagunduko gaitu etorkizunean biharra da jakiteko Hego Euskal Herrian zenbat ze intensitatearekin edo ze magnitudearekin eta ze motatako islada izan duen torturaren praktika euskal gizartean. Zaintzaren papera sarean oso garrantzitsua da. Ezinbestekoa jotzen dugu inguruan psikologoen talde on bat izateaz, honen inguruan lanak egiten dutena, bai torturatuekin, bai gurekin, zera, torturaren arrastoak urte pasatak ala, traumaren ikuspuntu batetik hausnartu dezakegu ere, eta zentz horretan, guretzako, sarentzako oso garrantzitsua da elkar zaintza hori nola ematen den, nola abiatzen garen torturatuen lana, nola remandu, saiatu beraiei laguntza eskaintzen. Ezinbestekoa da, jakina, rekonozimendu soziala izatea, bizibilizatzea hainbeste urtetan izan dako impunitatea, baina lortu beharko genuke epe motzera ere lehenbiziko rekonozimendu instituzionala Nafar gobernuen eskutik. Interesgarria izango litzake etorkizunean Nafarroan abiatutako dinamika bai Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian islabatzea, norbera bere errealitatearekin, baina bai norabide berdinean, zeren bai erran dezakegu Nafarroko errealitatea ez dela sorturik, eta ari garela 7.000 torturatu baino gehiago hizketan, eta errealitate hori oso gordina da 3 milioiko herriko populazio batean, ez. Bilatu beharko dugu etorkizunean zeintzuk diren interzezio fase lanerako guztion tartean, eta batu beharko ditugu indarrak, zeren oraindik asko dago egiteke. Orduan zentzu hortan, sare honetatik animatzen zaituztegu asteko antolatzen, asteko bertebratzen zuen tartean honen inguruan, eta jakina prest egongo ginakela zuekin harremantzea etorkizunerako laguntzeko zerbait eta behar izan ez gero zuen ibilbidean martxan jartzen, ez.